Batzuek diote COVID-19-ziaren aurkako gerra batean gaudela. Eta gerra batean lehen biktima egia izaten dela esan ohi da. Ez gara hasiko koronavirus honen eta gerren arteko ezberdintasunak aztertzen, baina nabaria da egia desagertu izana gertakari ziurra dela. Argi dago, ezoizko egoera batean gaudela eta herrialde ezberdinetako gobernuek ezoiko neurriak hartu behar izan dituztela. Ezoikotasun horretan, ezoiko gauza ugari ikusteko aukera izan dugu nazioartean. Guk, hilabete eta erdi daramagu etxean konfinatuta, baina bitartean, hor kanpoan, gauzak mugitzen ari dira. Horixe izango da, gaurko arratsalde gaztetxeroaken hirugarren saio honetan izpide izango dugun gaia. COVID-19-aren krisiaren implikazio geopolitikoak hain zuzen ere. Eta horretarako hemen dugu gurekin Asier Blas, politologoa eta irakaslea, EHUko politika zientzien saileko zuzendari da egun, eta nazioarteko gaietan aditua da bera. Kaixo Asier, zer moduz? Arratsaldeon, oso ondo. Eskerrik asko gondiak benagatik. Zeuri animatzearen, ba, gure gaurko gaiari helduz. COVID-19-a lehen aldiz 2019ko abenduaren batean diagnostikatu zuten pertsona batengan Wuhanen Txina. Munduko osasun erakundeak martxoaren 11an pandemia gisa kalifikatu zuen eta egun gaur goizeko datuen arabera ia 3 milioi kasu daude eta 200 mila hildakotik gora eragin ditu munduan. Denbora tarte honetan zein izan da nazioartean egoeraren aurrean izandako jarrera ezberdinak eta noiz eta nola hartu dira erabakiak? Tira, egia da, abenduaren batean, iritsi zitzaigula virusunen berri, baina badirudi zenbait iturri diotenaren arabera eta zantzu guztien arabera, basaurenik aurretik zegoela virusa dagoeneko Wuhanen eta Txinan beraz, ezta? Kontua da, ordura arte, abenduaren hasiera horretan, garbi dagona da, Txinak egin zuen kudeaketa ez zala izan txukunena, inundik inora, badakigu ere, sendagileren bat ere hasieran jazartua izan zala, berak hain zuzen ere aipatu zuenean, virus hori ez zala ordura arte ezagutzen zen virus bat, eta gauza berri bat zala, eta batez ere, Txinako, Wuhaneko eta Hubeiko provintziako autoridadeek nolabait ere hasieran jazartu egin zuten eta gerora sendagile honek izan du Txinako gobernuaren aitortza egindako lanagatik eta gaur egun bera virusagatik ere hilda dago. Beraz badakigunagatik hasiera horretan behintzat Txina etzan oso txukun ibili kudeaketa horretan. Ulertu behar duguna ere da noiz gertatzen da hau 2019an eta segurenik honek badauka zerikusirik kudeaketa hasierako kudeaketa kaskar horrekin 2019an nazioarteko agertokian ikuspegi geopolitikotik tensio urte bada Amerikako Estatu Batuak eta Txinaren artean. Izan ere, 2019 arte bagenekien Txina indartzen ari zela, baina 2019an nolabait ere nazioarteko potentzia askok hartu zuten kontzientzia nolabait ere bazet horrela hegemonia aldaketa bat, eta hegemonia aldaketa hori gainez etzela gertatuko oso berandu. Hau da, Txinak hartuko zuela Amerikako Estatu Batuen lekua. Alde horretatik, Amerikako Estatu Batuak gerra komertziala hasi zuen Txinarekin, eta testu inguru horretan, seguruenik, tensioen artean, Txina saiatu zen hasieran virusaren inguruko kudeaketa nahi baldin bada individualagoa edo propioago bat egiten, nahi baldin bada ez gardentasun osoarekin, eta hartzen ari zuen tamainagatik, azkenean, gardentasun politika berri bat jarri zuen martxan, eta informazio asko hasi zitzaigun iristen, abendutik aurrera. Hor, atentzioa deitzen duena, mendebaldearen ikuspegitik da, ze jarrera egon zen Txinarekin eta virusarekin. Urtarrilean, bazirudien, gertatu zala, ikusiko bagenitu nazioarteko eta nagusiki mendebaldeko edabideak, gertatu zala, Txinan, etzegoelako osasun sistema eraginkorrik, edo eta Txinan, osasun
sistema kontrolak eta oroar garbitasunaren aldetik ez zegoelako kontrola handiegirik. Nola baitere bat zegoen mespretsu bat Txinarekiko eta Asiarekiko. Ez da, badakigu, ba, hor egon ziren teoria guzti horiek, ba, merkatuaren inguruan eta elikatu zirenak, Wuhaneko merkatuan, badirui, merkatutik hori da hipotesi bat, eta orain arte ez baldin bada konfirmatu ere, ba, hipotesi sinesgarriena da, bakaso Wuhaneko merkatu horretatik nolabait ere edatu egintzala birusa. Eta horren arira, ba, literatura asko irakurri genuen, ba, nagusiki ba, Txinarekin nolabait sartzeko, ezta? Eta hor, nabaritzen zen, mendebaldeko arropuzkeria hori Txinarekiko. Nolabait ere, ba, esan ez hori. Txinatarrak ez dira gai, ezakatelako osasun sistema eraginkor bat, eta neurri sanitario egokiak ez dituztelako hartzen. Eta hori gero bilakatu zen Txinarekiko kritika, barkatu, gero Txinarekiko kritikak jarraitu zuen, Txinak hasieran izan zuen anabas hori ba, nolabait ere txukundu eta neurri eraginkorrak hartzen hasi zen unetik. Urtarrilan, Wuhanen 500 kasu baino ez zeudenean, eta Txinan 2000 kasu inguru zeudenean, ba, konfinamendu neurriak hasi ziren Txinan, eta alde horretatik, estatuak oso serio hartu zuen koronavirusaren, COVID-19aren krisi hau, eta une horretan, ba, kritiken zentzua pixka bat aldatu egin zen, ezta? Aurretik baldin bazan, ba, azpigaratu hauek ez dute ondo kudeatzen, eta hauek egiten duten hori ez zaigu guri iritsiko, orain urtarrilean egon zen diskursoa izan zen, begira, Txinak hartzen dituen neurri hauek, herrialde diktatorial batek bakarrik hartu ditzazke, edo Txinak eta Asiako beste herrialde batzuk hartu dituzten neurri hauek bakarrik hartu daitezke, ba, kultura politiko hotzanetan, hau da, jendeak ez du maite askatasuna, ez da, kultura politiko kontua da, eta mespretsuzko kritika asko egin zitzaizkien Asiako herriei eta bereziki Txinatarrei. Bitxia da, ze arropuzkeria jarrera horrek adierazten zuena zen, ba, nolabait ere, ba, guk ez genuela ikusten gure burua horrelako ataka batean. Eta egia da, historikoki ez gaituztela, ba, segurenik eskoletan eta hezkuntzan guk ez dugu jaso, ba, horrelako gertakari baten aurrean egon gaitezkenaren agertokirik. Osea, irakatsi digutena da, ba, bueno, horrelako kinkalarri batetan ez ginen lain joiz egongo, eta batez ere, ba, mendebaldea oso herrialde garatuak direlako, oso indartsuak direlako, eta abar, nolabait ere, mespretsuak kasurtan ez Txinari esango nioke bizitza propioari eta naturari, ezta? Eta gu jarri gara historikoki, ba, naturaren gainetik iaia, eta azkenean iritsi zen honea. Eta iritsi zen lehenengo Italiara, mendebaldera iritsi zen Italiaren bitartez, gero estatu Espainiarrera, eta gero ikusi dugu, ba, mendebalde eta mundu osoan zabaldu egin dela virusa. Hain zuzen ere, behiatzen baldin badugu, mendebaldeko herrialdek egin duten kudeaketa, dudarik gabe izan da munduan egondan kudeaketari txarrena. Pentsa ezagun, Txinakoa izan zela 500 kasurekin Wuhanen, 2000-arekin Txinan. Europan, konfinamendu neurriak hartu zirenean, askozaz ere kasu gehiago zeuden, estatu Espainiarrean edo Italian. Gainera, Italiako kasua egonda, Espainian etziren hartu neurri antzekoak, ba, bi aste berandu gara gora arte. Eta honek erakusten zuna zen, ez genuela ikasi Txinan gertatutakoa, Singapurren gertatutakoa, Ego Korean gertatutakoa, eta beste neurri batetan ere, Japonian hartu zituzten neurrietatik ez genuen ikasi. Ez genuen ikasi eta mespretsuz ikusi genituen, eta beraz kudeaketa oso txarra egin du mendebaldeak. Oso txarra eta herrialdez herrialde ikusten den ez da Italiako kasua bakarrik, Italia edo Espainiako kasua bakarrik, gero Erresuma Batuan ere ikusi dugu, Amerikako Estatu Batuetan ikusi dugu. Baude salbuespen batzuk, ezta, baina oro har kudeaketa oso kaskarra egin da eta egin da batez ere esango nuke mendebaldeko herrialdeek duten arropuzkeria bat. Pentsatzen zutelako horrelako kinka baten aurren ezin zirela egon. Claro, gauza da propioki nola heldu zaion virusaren arazoari. Eta ni ez naiz sendagilea eta ez dakat honekiko ba
ezagutza tekniko handiegirik. Ikuspegi geopolitikotik ikusi deguna da gainera mendebaldeko herrialden artean, munduko herrialde ezberdinen artean ere bai, baina bereziki mendebaldeko herrialden artean gainera egondala leia bat. Lortzeagatik maskarak edo lortzeagatik aspiratzaileak eta badibidez martxo hasieran ikusi genuen Marseillako portu batetan Suediako enpresa batek Txinatik ekartzen zitula 4 milioi maskara, 2 milioi maskara ziren Italiarako, 2 milioi ziren Espainiarako eta Frantziak eta Alemaniak biek egin zuten lege bat martxo hasiera, martxoaren 4an, okerrezko aldi manaiz, 3an edo 4an, non material sanitario guztia baitu zezaketen beraien lurrean fabrikatu edo beraien lurretik pasatzen zena. Marseillatik pasatu behar ziren 4 milioi maskara horiek, esan bezala, Italiara eta Espainiara zioazen. Frantziak, hola, baitu egin zituen eta presio diplomatiko askoren ostean, azkenean 2 milioi maskarekin gelditu ziren, eta milioi maskara bidali zituzten Italia eta Espainiara. Milioi bana, herria alde bakoitzera. Baina honekin ja, ikusten ari gara, zein izan zen, mendebaldeko herrialdeen gerturapena. Izan zen, berekoia, erabat. Eta bakoitzak bereari bakarri behiratzen zion. Alemaniak erabaki berdina hartu zuen. Pentsa, Alemania dela munduko azpiratzaile fabrikante handienetako bat. Eta Europar Batasunean bertan, aspiratzeko makina hauek, respiradore horiek, respiradore horien esportazioa debekatu egin zuen Europar Batasuneko gainontzeko herrialdetara. Hor ikusten dago ondo ere, Europar Batasunak ze arazo dauzkan, benetan interes komun propio bat sortzeko eta konpartitua herrialde guztien artean, zazkenean interes partikularra nagusitzen da. Alemaniak, esan bezala xe, erabaki hori hartu zuen, Frantziak ere bai, baina ikusi genuen adibidez Txekian, ba, iritsi zirela 100.000 maskara ere bai, Italiara zihoazenak, eta Txekiak esan zuena zen, ba, trafikatzaile batzuei, inkautatu ziela, ez da, droga inkautazio bat izango balitz ezela xe. Eta, ba, Italiako edabideek azkar esan dutena zen, hori etzala trafikatzaileek zeukaten kargamendu bat, baizik eta gurutze gorriak, Txinako gurutze gorriak bidaltzen zuen kargamendua azala Italiaren zat. Eta ez zuzen ere, ba, kutxetan agertzen zen, Txinako gurutze gorriaren zeinua, agertzen zen Italia eta Txinako bandera, eta agertzen zen italierazko, balkartasun hitz batzuk agertzen ziren, italiarrei helarazteko elkartasunezko ekipamendu sanitario hori, ezta? Azkenean, ba, Txekiako gobernuak esan zuen, ba, bueno, gaizki ulertu bat izan zala, eta guzti hori, eta azkenean, ba, bueno, berbidali zituzten, kutxa horiek berbidali zituzten Italiara. Baina honek ere, berriro erakusten zuena zen, ze jarrera berekoia izan zuten Europar Batasuneko herrialdek hasiera-hasieratik. Edo Belgikak momentu batetan jasotzen ditu 1.000 maskara Kolombian egindakoak, ba, akatsa zeukatenak, eta ez zirenak baliagarriak. Hortik, ba, egun batzuetara, maskarilla horiek, ba, donazio bezala gertu ziren, non eta Kantabriako herri batetan. Eta donazio hori iristen zen Belgikatik. Horrelako gauzak ikusi ditugu etengabe, ikusi zer esanik ez Amerikako Estatu Batuak, ez da, badakigu Amerikako Estatu Batuakek, ba, adibidez, kargamenduak kentzen saiatu direla bai Frantziari, baitare Alemaniari, eta horre herrialden arteko, ba, akusazio desberdinak egon dira. Beraz, ikusten duguna da, alde horretatik ere, arazo global bat zena, gerturapen partikular batekin egin dutela eta interes nazionalean oinarritutako gerturapenekin egin dituzela hain zuzen ere bereziki mendebaldeko herrialde. Bitartean, Italiak, eskatzen zuenean elkartasuna, solidaridadea, Europar Batasunean baitan bertan, ez du jaso. Ez du jaso, ez zuen jaso hasieran, gero bai jaso duela, baina hasieran ez zuen jaso, eta lehenengo elkartasun iritsi zitzaion Txinatik, gero Rusiatik. Kubatik iritsi zitzaion elkartasuna, Lombardiak momentu batetan, Lombardia da Italiako eskualdea aberatsena eta koronavirusaren efektuak gehien pairatu duen eskualdea. Lombardiak momentu batetan eskatu zion laguntza Txinari, Venezuelari eta Kubari. A ber, Europar Batasunak Txina eta Venezuela santziopean dituzte. Europar Batasunak Errusia santziopean dauka.
Eta, hain zuzen ere, Italiara iristen zan lehenengo elkartasuna, China, Errusia eta Kubatik zetorren. Oso esanguratsua, beraz, ulertzeko Europar Batasunaren baitan egondan elkartasun txikia. Hago, honek bultzatu du momentu batetan, Borrellek egin zituen adierazpen batzuk ez barkatu, idatzi zuen artikulu bat esanez, ba, elkartasun hori ere, ba, nolabait ere, berarekin pozoina zera bilela. Eramaten zuela, ezta? Ba, pozoina batez ere esaten zuelako elkartasuna badala arma geopolitiko bat. Eta ez dut esango ez da nik horrela. Egia da, elkartasuna bada arma geopolitiko bat, baina kuriosoa zen, Espainiak NATO-ri laguntza eskatzen zion, eta NATO entzuten, eta alde horretatik gor plantak egin zituen, eta egiten ditu oraindik ere NATO-k alde horretatik. Eta, bai, izango da, arma geopolitiko bat, Errusiak eta Txinak erabili dutena, baina non egon dira mendebaldeko herrialdeak. Ba, mendebaldeko herrialdeak hasi ziren mugitzen oso berandu, eta hasi ziren mugitzen, hain zuzen ere nik uste presiopean, ikusi dutenean, ba, beste herrialde batzuk elkartasuna erakutsi zutela, eta alde horretatik, ba, uzolotxa sortzen zuela egoera horrek Europar Batasuneko herritarren artean. Eta ordutik aurrera, ba, egia da, Europar Batasunean, ba, elkartasun keinu batzuk egon direla, ba, Alemaniak hartatu ditu, koronavirusa pairatzen dituzten gaixoak, ba, italiarrak direnak edo frantziarrak direnak, beraien ospitaletan hartatu dituzte, eta Alemaniak azkenean, ba, azpiragailu batzuk, respiradore batzuk, ba, bidali ditu, italiara. Baina guzti hau kostata izan da. Errumaniak ere elkartasuna adierazi zion italiari eta bidali zizkion maskara batzuk. Beraz, bueno, bai, egonda, baina egonda era reaktibo batetan. Eta ikusi dugu ere bai, Europar Batasunean, ba, montatu ban zirkua, ba, krisi honekin, ezta? Gezurra dirudi, nola oraindik ere, Europar Batasunean, ez diren gai, ba, ados jartzeko, adibidez, eurobono batzuk ateratzeko. Europar Batasun bezala, nola baita ere, koronavirusak sortuko duen krisia, ez bakarrik krisi sanitaria, baita ere krisi, osasun krisia, krisi ekonomikoa barkatu, baita ere krisi ekonomikoari aurre egiteko era mutualizatu batetan, herrialde guztien artean, berdintasunean, Amerikako Estatu Batuetan egiten duten moduan, edo Txinan, edo Rusian, beraien lurraldekin. Claro, normalmente esango du, Europar Batasuna ez da herrialde normal bat, baina bere printzipio fundatzaileen artean elkartasuna dago, bere printzipio fundatzaileen artean badago ostertz bat, no? Ez dagoena esplizitatuta, idatzita, federalizazioarena, baina nolabait ere, ulertzen dena da, klub horretan parte hartzen dutenen arteko elkartasun bat moduak garatu behar direla. Eta horrelako egoera baten aurrean, ikusten dugu, ba, elkartasun modu horiek mugitzen direla, baina mugitzen direla oso poliki. Eta kasu askotan, mugitzeko modu bakarra dira, ba, zor publikoa laguntzeko modu malguekin, hau da, egiten zaiena da, herrialdei, eskaintzen zaizkie, ba, kreditu, bigunak, merkeak, zorpetu daitezen, zori da, nola baitere, adostu dana, eta zor hori, ba, gainera, albidetu zaiena ere da, tratatuetan onartuta dagona, baina handiagoa izatea. Bitxia da hau ere bai, ze gogoratu dezagun, Greziari 2012an behin eta berriro ukatu egiten zitzaion zor publikoaren irizpideak ez zaintzeko bere eskaerari, ikusita horrek sortzen zuen krisia. Azkenean hori baimendu eginda, hain zuzen ere krisi hau ere pairatuko dutelako Holandak, Alemaniak eta abarrek. Eta hauek pairatzen dutenean eta behar dutenean zorraren politika malgutzea, malgutu behar izaten da. Eta kasu honetan bai malgutzen dela guztientzat, guzti errazten zaie osasun kontuetarako, baina osasun kontuetarako bakarrik, ez ekonomia kontuetarako zorpetzea, hau da, sortuko dan gasto sanitario horri aurre egiteko zorpetu izango dira era oso merke batetan, baina herrialde bakoitza bere kabuz ordaindu beharko du, eta oraingoz ekonomian badirudi, kostata bada ere nolabaiteko plan ekonomiko bat jarriko dela martxan, erreskate finantziero mutualizatu antzeko zeo zer bat egin ahal izateko. Ikusiko dugu, oraindik ere hau ez dago itxita, baina guzti honek erakutsi eguna beste behin da,
ba, Europar Batasuna ez duela funtzionatu era koordinatuan, ez duela funtzionatu era elkartasunezko mekanismo bezala, eta berekoikeritasuna izan dela nagusi herrialde guztien artean. Hau Europar Batasunako balio baldin badu ere, balio du mendebaldeko herrialde guztientzako. Eta ikusi duguna da ere bai, gainera, ba, beraien borroka koronavirusaren aurka askozaz ere kaskarragoa izan dela, ba, Txinarekin alderatuta. Txina askozaz ere eraginkorragoa izan da, eta honek ere ba, sortu duna da haserrea mendebaldearen partetik. Ikusi dugunagatik Txinan askozaz azkarrago atera dira krisionetatik, zenbaki aldetik zer esanik ez era erlatibo batetan, Txinan 1.500 milioi pertsona dira, eta datu horiek kontutan hartuta, ikusten baldin badugu, ba, dazkaten 80.000, ez dira iristen 1.000 pertsonetara koronavirusa izan dutela erregistratuta daudenak, eta 4.000 hildako momentu honetan, ba, diferentzia oso handia daude mendebaldeko herrialde gehienekin, iaia Europa Batasuneko herrialde guztiekin. Eta honek ba, sortu zuen kritika mendebaldearen partetik, claro, mendebaldea ere haserretu da honegatik, eta basi da fake newsak eta buloak zabaltzen Txinari buruz, ezta? Ba, ordutik bi izan dira estrategiak Txina astintzeko. Lehenengo izan zen, ba, Txinaren datuak hasieran 3.000 hildako zirenak ez direla egiazkoak, eta seguruenik ez dira egiazkoak, ez Txinakoak, ez Estatu Espainiarrekoak, ez Suediakoak, ez Holandakoak, ez Alemaniakoak, ez daude guztiak erregistratuta. Hasieran normalean ez baita egin kontrol handiegirik, populazioaren parte batetan bakarrik egin zaizkie froga jakiteko koronavirusa zuten edo ez. Eta Txinak alde horretatik Wuhanen ba, egin zuen berri irakurketa bat, eta igo zituen 3.000-4.000-tikora. Baina zabaltzen hasi ziren berriak Europan eta mendebaldean zian, 40.000 eskutatzen zituela, eta zantzu guztien arabera ez daka ezanka ez bururik datu hori, eta ba, izan daitezke, goain 4.000-tiko dira hildakoak, berdin du 7.000 balira ere. Diferentzia oso ondia da mendebaldearekin alderatuta. Eta zer esanik ez, hartzen baldin badugu kutsatuen kopurua. Txina, Amerikako Estatu Batuak gutxi gora bera 5 aldiz da, eta Amerikako Estatu Batuan 1.000.000 pertsona inguru dauzkate erregistratuta koronavirusa izan dutenak, eta hildakoak ba, 50.000-tik gora dira. Beraz, honek ere agerian utzi duna da beste behin, ba, mendebaldearen aulezia horrelako krisi baten aurrean, Txinarekin alderatuta. Txina askozaz ere eraginkorragoa izan da, eta are gehiago, baita ere utzi duna agerian izan da, mendebaldeko ekonomiaren zaurgarritasuna. Izan ere, ikusi deguna da, mendebaldean ez zirela egiten produktu asko beharrezkoak izan direnak aurre egiteko krisi honi. Eta berriz Txinan egiten ziren, eta oro har Asian egiten ziren. Alde horretatik, mendebaldeko ekonomia finantziari izatuta dagona, eta non dirua da nagusi, papera, apunte kontableak, baina horrelako krisi bat gertatzen denean dirua ezin da jan. Produkzioaren ikuspegitik mendebaldeak dauzkan arazoak sakonak dira, asko deslokalizatuta dauka, eta deslokalizatuta ez daukana era bat, nahiz da, adibidez, iPhone bat, oraindik ere, mendebaldeko produktu bat izanik ere, iPhonearen parte batzuk Asian egiten dira. Eta beraz, ez da autonomoa Amerikako Estatu Batuak bere iPhonea bakarrik fabrikatu ahal izateko. Guzti honek erakutsi diguna, alde batetik, mendebaldeak ez daukala gaitasunik, ba, horrelako krisi baten aurrean, beharrezko zenbait produktu egin ahal izateko, eta egin ditzaken produktu hiek ere, horrelako krisi baten aurrean, ez da gai era autonomoan produzitu ahal izateko. Berriz, Txinan edo Mendebalde edo Asian badira gai. Honekin zertara gatoz, ba ikusten ari garena da, normalean, hemen hasieran hitz egiten duen horrekin konektatuz, mundua, hegemonia aldaketak eman direnean, beti gertatu dira gerra baten bitartez edo une fundatzaile violento baten bitartez, ezta? Eta badirudi, ba, orain, ikusiko duguna dela, Txinaren hegemonia markatuko dugu historian, une fundatzaile bezala agertuko da historian, agian, zakigu, baina litekena da, hipotesi bada, eta nire ikuspegitik hipotesi hori sinesgarria da, oraindik ikusteko dago nola garatuko den krisi hau, bakigu egunetik egunera gauzak asko aldatzen direla, baina une honetan gauza dauden moduan, izan daiteke krisi hau,
txinatar hegemoniaren une fundatzailea. Ez da izango gerra bat, ez da izango une fundatzaile violento bat, izango da virusa krisis honen inguruan sortu da mundu horretatik sortuko da mundu berri hori, izango da Txinaren hegemonia izango duen mundu bat. Pues ondo hasier, aipatu duzu apur bat nola Europar Batasunean arrakalak sortzen ari diran, edo mendebalde osoan, bai herrialdeen artean eta bai herrialde ruan ere, eta nola ba, eredugarritzat saldu ez dian herrialdeak diren ondoen gestionatzen ari direnak egoera. Baina zer gertatzen da gerran edo santzio ekonomiko gogorren menpe dauden herrialdeetan? Bai, hau honek ere atentzio egiten du. Ze alde batetik ikusten ari gara krisionen aurrean erantzuna batez ere estatala izaten nahi dala, estatuek erantzuten dute era partikular moduan, elkartasun sare gutxi dauden nazioarte mailan, egia da OMS daukagula alde batetik, baina OMS daukan papera aholkularitza paper bada, baina ez ba, hau zenbait estatu dagoeneko OMS ere zalantza jartzen ari dira, beste Amerikako estatu batuak. Bestalde ikusten duguna da, nazioarte mailan garai batetan edozein krisi potolo zegoenean dena pasatzen zen, elkartasun guztia eta koordinazio guztia pasatzen zen New Yorketik, Amerikako estatu batuetatik, eta orain berriz pasatzen da Txinatik, Beijingetik, hau da, elkartasun sare apurrak batez ere koordinatzen ditu Txinak eta sustatzen dira Txinatik. Baina jakin badakigu horrelako virus batek ez dituela ezagutzen fronterak. Eta hori frogatu da. Globalizazioak erakutsi duena da mugak geroz eta lausoagoak direla eta muga horietan salto egitea virus batek ez dala munduko beste zer. Gauza erraza dala. Eta alde horretatik nolabaiteko nazioarteko ekimen kolektiboa beharko litzateke seguruenik virusari alik eta era eraginkorrenean aurre egin ahal izateko. Testu inguru horretan, baude herrialde batzuk, santzionatuta daudenak, nazioarteko legedia utziz, dena esan behar da, ze kontutan izan behar dugu Amerikako estatu batuak edo Europa Batasunak herrialde batzuk santzionatzen dituenean, Kuba dala, Venezuela dala, Iran dala, Siria dala edo dena delako herrialdeak direla, herrialde hauek santzionatzen dituzte era unilateralean, alde bakarreko erabaki gisa. Eta santzioak jartzeko nazioarteko organismoa da Nazio Batuen erakundea. Orduan, Nazio Batuen erakundeak dauka gaitasuna santzioa jartzeko. Eta Nazio Batuen erakundeak jartzez baldin baditu santzioiek. Eta herrialde batek alde bakarreko estrategia baten bitartez jartzen baldin baditu indarrean, nazioarteko legedia usten ari. Hau, abia puntu gisa. Honek zesan nahi du, nazioarteko legedia usten duten Amerikako Estatu Batuek eta Europar Batasunak nahi beste. Baina horrelako krisi batetan, mundu mailako virus bati aurre egin behar zaion une batetan. Eta badakiguna gure bizilaguna edo ondoko herrialdea kutsatuta baldin badago guregana iritsi daitekela, badirudi, zentzuzkoa izango litzatekela virusari aurre egin ahal izateko, ba herrialde santzionatu hori santzioak kentzea. Kentzea zergatik, adibidez, Venezuelak, Siriak, Iranek, Kubak, ekipamendu medikoa erosterakoan adibidez, santzio ekonomikoa dazkate. Oso zaila dute ekipamendu medikoa erostea. Erosten dute bitartekaritza desberdinen bitartez, era alegalean edo ilegalean, horrelako santzioak ere badituzte. Beraz, alde horretatik, ba, zentzu guztia dauka herrialde horiei kentzea santzioak, virusari aurre egiteko, eta gero bestaldere, aipatzen duen bezalaxe, santzioiek azpimarratu behar da, nazioarteko legearen kontrakoa direla. Eta beraz, ba, bertan bera egon beharko lukete, ze gaitasun hori bakarri dauka Nazio Batuen erakundeak. Aipatu duzu erantzunak estatalki ematen ari diala, eta nolabait, honelako ezoiko egoerek eragina dute herrialde batetako biztanleengan, eta estatuei baimentzen diete bestelako kasuetan onartezinak izango lirateken neurriak hartzea. Nola ikusten duzu egoera frantziar eta espainiar estatuetan zein estelako herrialdeetan? Bueno, hemen gauza da virusa. Beste gauza da virus horrek sortu duen krisiak dauzkan inplikazio geopolitikoa.
ikusi dugula, virusa agertu aurretik, bazegoela borroka geopolitiko bat, nolabait ere virusak azkartu egin duena, eta prozesu historiko horretan, litekena da, momentu enten gu egotea, ba, nolabaiteko hegemonia aldaketaren une fundatzaile baten aurrean. Eta beste kontu bada, virus horren kudeaketa. Eta ikusten ari gara, virus horren kudeaketa nagusiki dala estatala. Eta alde horretatik, ba, konfinamenduak zabaldu egin dira mundu osoan zehar. Munduko herrialde gehienak daude konfinatutak, gradu batean edo bestean. Eta honek ekarri duna da indartze bat botere estatalaena. Baldin bagoaz Frantzia eta Estatu Espainiarrera, ikusten duguna gainez da ikuspegi plurinazional batetik, ba, bueno, Frantzia badakigu herrialde oso zentralizatua zala, eta ez dira existitzen autonomiak, kenduta Korsikakoa, eta alde horretatik, ba, zentralizazio hori noski indartu egin da asko. Alde horretatik ez gaitu hartzen sorpresa modura, izan ere ez dago autonomiarik, aipatu bezalaxe Korsikako salbuespena kenduta. Baldin bagatoz Estatu Espainiarrera, Estatu Espainiarrean ikusi duguna da de facto, ba, autonomiekin amaitu egin dela. Ez dago autonomiarik, momentu honetan. Dauden adia, gobernu autonomiko batzuk, egiten dutena dela, kudeatu Madrilen hartzen diren erabakiak. Hau da, deszentralizazioa indarrean dago, baina ez dago erabakitze eskubiderik autonomiarki dagoetan. Orduan, erabakitze eskubidea, erabat, arlo guztietan zentralizatu eginda Madrilen. Eta hemen ez da esergatatu. 145 bat de facto da, hau. De facto da. Ez da behar izan horretarako independentzia aldarrikapenik ez ezerre. De facto, 145 baten aplikazioa baten aurrean gaude, eta ez da ezerre esan. Ez kago, salbuespen egoera honek, baimendu ditu egoera asko guretzako sinezgaitzak ziren. Pentsa ezagun, Txinan hartzen ziren, urtarrilan hartu ziren erabaki horiek diktatorial bezala, aurkezten zirenak mendebaldean, eta pentsatzen zana eta esaten zana, horiek ezin dira inoiz hartu herrialde liberal demokratiko batetan, gero, badirudi, herrialde demokratikoek hartu dituztenean oso, liberal demokratikoek hartu dituztenean oso erabaki demokratikoak direla, edo. Baina erabakiak oso antzekoak izan dira. Baina gugarra du desberdina daudela, baina oso antzekoak izan dira. Alde horretatik, bagaude, nolabait ere, esperimentu sozial baten aurrean. Ikusten ari gara, ba, konfinatuta gaudela, konfinatzeko moduak erabaki direla era unilateral batetan, eta gainera ez direla eztabaida handiegirik sortu, horren inguruan. Nola egin behar zan, nola etzan egin behar, edo zergatik bai, zergatik ez, zein ziren abantaila, desabantailak, bueno, aplikatu da konfinamendua, iaia esango nuke manu militari, baina oposiziori gabe, de facto. Eta jendeak litura bere etxeetan, eta basi da bizitzen mundu bat ezagutzen genuen apartzialki, baina orain bilakatu dana gure mundu ia bakarra. Dala interneta, etxea, erostea interneten bitartez, kontsumatzea kultura interneten bitartez, eta honek ekarriko du sekulako aldaketa soziala. Sozialki, jendea ohitu da erostera Amazonetik edo beste plataforma batzuetatik, garai batetan, igual erabiltzen zuten, beste batzuk ez zuten erabiliko, erabili ez baldin bazuten ikasi dute erabiltzen, eta apur bat erabiltzen zuten horiek orain asko erabiliko dute. Krisi hau pasatzen denean, seguruenik Amazon burtsan asko igo da, eta goi mantenduko da, ze sortu den ohitura hori sendotu egingo da. Eta ikusiko duguna da, gainera, ba, guzti honek sekulako triskantza sortuko duela ekonomian, batez ere enpresa txiki eta ertainetan. Kapitala gehiago kontzentratuko da. Enpresa handiek badute giharra orain bizi duten krisi egoera horri aurre egiteko eta mantentzeko. Mantentzea, naiz eta orain beraien zenbakietan zenbaki negatiboak izan eta esan krisia pairatzen ari direla, enpresa handienak tamainagatik bizirik aterako dira krisi honetatik. Enpresa txiki eta ertain asko berriz ez dira bizirik aterako. Eta saldu egingo dituzte beraien markak, lantokiak, negozioak, eta beste batzuk erosiko dituzte saldoko prezioan. Honek zer egingo du? Merkatua geroz eta gehiago kontzentratu, monopolioak indartu egingo dira, kapitala kontzentratu egingo da, eta honek ekarriko duena da noski, gerora ere lan eskuaren merketze bat. Geroz eta enpresa gutxiago kontrolatuko dute merkatua, eta alde horretatik,
ba, gehiago kontrolatu ahal izango dute ordaintzen duten lan eskua. Gure eguneroko bizitzan, epatu bezalaxe ere, ba, ondoko taberna guztiak ez dituzte itxiko, baina taberna asko itxiko dituzte, denda txiki asko itxiko dituzte. Oituko gara geruzta gehiago kontsumatzera, ba, frankizietan, kateetan, eta epatu bezalaxe interneten bitartez, ezta? Hemen badago esperimentu sozial bat aldatuko duena ekonomia eta gure gizartea, gure jendartea. Alde horretatik, oraindik ezakigu nola aterako garen hemendik, baina dudarik gabe esperimentu sozial baten aurrean bagaude. Oso interesgarria, Asier. Guk azkenengo galdera bat daukagu prestatuta, baina oroitarazten dizuegu entzule guztioi, txatetik galderak botatzeko aukera izango duzuela eta guk Asierri botako dizkiogula galdera horiek. Hemen doa gure galdera, Asier. Komunikabidek beti izaten dute zer esana eta jakin nahi genuke zein izan den hauen papera prozesu guzti honetan zehar eta zein mezu zabaldu diren edabidetan eta zer bilatu den hauekin, zure ustez? Ba, egia esan zaila da esateaz edo nolabait ere ikustea azpitik bidali duten mezu horretan intentzionalidade bat bazegoen edo ez, zaila da esatea. Ni hortara ez naiz atrebitzen, baina garbi dagoena da edadidek eman dituzten mezuak kontraesankorrak izan dira, kasu askotan. Pentsa ez dagoen estatu espainiarrean urtarrilean esaten zituztenak, aparte gaizki esaka aritzea txinari buruz, ba, bueno, askotan esaten zigutena zan, ba, hori etzala, ona, apenas iritsiko, eta izala, izango zala SARS bezala, gero iristen hasi zanean, ba, zirudien, ba, gripetxo bat zala, eta gero, ba, hasi ziren alarma guztiak pizten, eta beldurraren kulturari, ba, ekarpen oso importante bat egiten. Segurarik, beldurraren kultur hori sortu izan ez palute, zaila izango litzateke alarma egoera aplikatu den moduan aplikatzea. Eta honekin ez dago esaten ari alarma egoera aplikatu beharretzanik, behar sanitario bat baldin bazan edo ez. Ni ez naiz gai esateko hori. Agian, osasunaren ikuspegitik beharrezkoa zan horrelako alarma egoera baten aplikazioa. Baina egin den modu, alde bakarreko modu hori oso esanguratsua da. Eta parte batetan badan ikuste edabidek sortu duten beldur horren ondorio bat. Ba, badazkagu lehenengo galderak, Asier. Julenek galdetzen digu bi galdera ditu, bat botako dizut lehenik. Nola lotzen dugu petroleoa jasaten ari den krisia, dolarra baino gutxiagoko balioa hartuz, eta koronavirusaren krisiarekin eta hegemoniaren pugna horretan. Hori baita ere estatu batuen gainberaren seinale da. Bai, bada Estatu Batuen gainberaren seinale bat dudarik gabe. Estatu Batuak 1970garren hamarkadatik bere hegemonia nolabait ere zabaltzen du eta egonkortzen du dolarraren dolarrean oinarrituta. Dolarra 1970garren hamarkadan pasatzen uzten du urre patroia eta pasatzen da izatera moneta fiduziario bat. Horrek esan nahi duena da, konfiantza kontua baino ez zala. Eta konfiantza zegoen dolarraren gan, atzetik Amerikako Estatu Batuak zegoelako, munduko herrialderik indartsuena, munduko ejertzitorik indartsuena, eta batez ere petroleoaren salerosketa egin bertzalako dolarretan. Eta hortaz, enkargatzen zen Amerikako Estatu Batuak ejertzitua. Orduan, petroleo, horregatik askotan deitu izan zaio, bai, urre patroia uzten zuen, eta de facto zana zen petrodolar. Gutxi gora bera, petroleoaren patroia hartzen zuen. Orduan, claro, momentu honetan ikusten baldin badugu, ba petroleo salerosketak erori egin direla, horrek esan nahi duena da, ba geroz eta behar gutxiago dagoela dolarrena. Munduko herrialde gehienek ez dute beharrik dolarrena. Leno, nola behar handia zuten, ba Amerikako Estatu Batuek makinari ematen zion, zorpetu egiten zen, Amerikako Estatu Batuak munduko zor publiko handiena dauka, zor publiko eta pribatu handiena dauka, defizita dauka aurrekontutan eta defizit hori estrukturala da, beti, urtero dauka defizita, iaia urtero, salbospenak salbospen, eta hori finantzatzen zuten munduko herrialdeek, zer erabiltzen zuten dolarra, eta horri ematen zioten aitortza gazan munduko moneta izatearena. Orduan, petroleo salerosketak erori egiten baldin badira,
motibo askorengatik badakigu atzetik badagoela borroka bat Saudi Arabia, Amerikako Estatu Batuak eta Rusiaren artean, azkeneko urtetan egonda borroka bat, azkeneko urtean barkatu, prezioaren inguruan, eta gerra horren inguruan, Amerikako Estatu Batuetan kotizatzen dan Texas barrila, ikusi dugu lehengo astean egontzala balore negatiboetan. Zergatik egonda balore negatiboetan? Borroka horrek presionatu zuen petrolioaren prezioa beraka. Eta era berean, ba, COVID-19aren krisiak eginduna da, nola, ekonomia parte handi batetan geratu eginda mundu osoan, ba, petrolioaren beharra ere jetxe eginda. Petroleo gerozta gutxiago behar da, baina petroleo asko dago merkatuan. Orduan, ba, prezioa erori eginda. Dena den prezio horren erorketa ezin da ulertu ere, ba, dolarraren garapen historikoarekin. Flexibilizazio kuantitatiboa geroz eta gandiagoa da dolarren inguruan. Flexibilizazio kuantitatiboa zer da? Bazken batetan da makinari, diru makinari sakatzea, tekla eta dirua egitea. Horrez esan nahi du, claro, dolar guzti horiek egiten dituen Amerikako Estatu Batuak atzetik ez daukate produkzio bat, ez dago balore bat, oso balore gutxi dute dolar horiek benetan. Dagona da konfiantzarena bakarrik. Orduan alde horretatik, ba, bueno, petroleo asko baldin badago merkatuan, saldu eta erosi egiten baldin bada, ba, dolar horien balioa, balio praktikoa handiagoa izango da. Baina dolarraren balio hori erori egiten da, ez baldin badago desalari erosketa asko petroleoarenak. Ze hori egiten da dolarretan. Karo, testu inguru horretan, ulertu behar da, erori izana, ba, Texaseko barrila, ba, balore negatiboetara, hau da, ordaindu egiten zan iaia petrolea gordetzeagatik. Hain zuzen ere, ze petrolea merkatura sartzen bain bada, ez dago eroslerik. Ez dago erosle nahikorik. Hau adierazle bada, Amerikako Estatu Batuen hegemoniaren amaieraren. Aurretik, Txinak, Rusiak, Iranek, herrialde batzuk hasi zuten jada, prozesu bat non geroz eta salerosketa gutxiago egiten zituzten dolarrekin, baita ere petroleari dagokionean. Eta honek egin dezakena da, prozesu hori azkartu. Oda, nola baita labur biltzeko, dolarraren balioa, zertarako balio du dolar batek munduan. Batez ere petroleo erosteko. Horretarako, balio ez baldin badu, dolar horrek gutxiago balio du. Oso ondo, ba, baditugu galdera gehiago, beste bat botako dizut. Arratsaldeon, Asier. Uste duzu hauteskundeak uztailean egingo direla, eta egitekotan ze aurreikuspen egiten duzu Euskal Gobernuko alderdi eta oposizioko alderdientzat. Eta bestalde, eta honi lotuta, uste duzu EAen oposizioak benetako oposizioa egingo duela, edo zailtasunen aurrean batasunaren diskurtsoak protagonismo asko jandiela? Ba, bueno, ez dakite uztailean egingo diren, ez dago jakiteri. Momentu enten, krisi honen atzetik dagoen guztia zertara eramango gaituen iragartzea oso zaila da. Eta demagun, ba, orain krisia badi gutxi asko kontrolatzen hasi garela hemen, baina namagoz dugun barru berriro ere igual ba, krisia deskontrolatu egiten da. Ronaldo horretatik aurresateak egitea zaila da. Baina uztailan egingo balira hauteskundeak hasteko oso garai arraroa da. Uztailan ez dira inoiz egin hauteskunde batzuk. Eta, claro, Eusko Legebiltzarrerako hauteskunde batzuk uztailan egitea berritasun bat izango lirateke. Egia da, ba, espero dela jende asko egotea lanean. Batez ere, ba, hilabete hauetan, ba, sufritu dugun konfinamendu honengatik, naiz eta jende asko jarraitzen duen lanean ere bai, etxetik edo lantokira gerturatuz. Baina, bueno, horrek printzipioz adieraziko lukena egoera normalizatu batetan da partaidetza oso txikia egongo litzatekeela, eta kontutan hartu behar dugu, ba, Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetan partaidetza azkeneko hamarkadan, azkeneko bi hamarkadetan esango nuke, iaia ba, txikiagoa dala Espainiar hauteskundetan, baino. Horre normalean mesede egiten dio gobernuan dagoen alderdiari. Egia da nada, krisionek ba, bazterrak nahastu ditzakela eta partaidetzan ditu, eta sorpresak egon daitezke. Printzipioz, krisiaren aurretik zeuden inkestek esaten dutena da egonkortasuna nagusitzen zala, eta alde horretatik, Alderdi Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko koalizioak gehiengo osoa lortu zezakeela. Hori berretsiko da, tartean izan dugu Zaldibarrekoa,
Zaldibarreko krisia, Zaldibarreko krisi hori ere pixka bat orain ondoratuta gelditu da COVID-19aren krisiagatik. Eta krisi honen kudeaketaren inguruan, badirudi oposizioak, edo nagusiki EH Bilduk, egin diola oposizioa gobernuari. Badirudi hor badagoela eztabaida bat. Orain, eztabaida horrek jarraituko du uztailera arte? Azaila da esatea ere, bai. Azkenean, baldin badago jarrera aldaketa bat, demagun aipatuan ildotik ez da, nolabait ere kausa komuna egitearen kontu horrekin, kausa komuna egingo baldin bada da, segurenik krisia berriro ere auspotzen dalako. Auspotuko ez balitz, nik bai pentsatzen detena da, benetan kanpaina gogorragoa egongo dela, eta oposizio indartxoagoa egongo dela EH Bilduren partetik, eta alde horretatik, igual, sorpresatxoren bat edo beste topatu genezake hauteskunde maitza horieta. Beste galdera bat, Asier. Europar Batasunetik ateratzeko azken urteetan eman diren mugimenduak ikusita, eta egoera kudeatzeko ezintasunak ere ikusita, nola ikusten duzu Europar Batasunaren etorkizuna? Bueno, nire ikuspegitik Europar Batasunaren etorkizuna bai edo bai izango da interes komun baten eraikuntza. Espaldin badu eraikitzen interes komun bat, zorain arte interes partikularren agregazio bat izan da. Eta agregazio hori gutxi asko funtzionatu du 2008 arte, krisi horra arte. Hau da, herrialde bakoitzak zekan bere interesa. Eta bere interesa Europar Batasunean egoteko. Batzuk, zeukaten interesa zan, pentsatzen zutelako Europar espazioan sartuta, Europar Batasuneko espazioan sartuta, garapen ekonomikoaren bidean sartuko zirela. Beste batzuk, pentsatzen zuten, demokratizazioaren bidean aurrera egingo zutela. Beste batzuk, pentsatzen zuten, horrela bere mugak sendotu eta segurtatuko zituztela. Eta abar, eta beste batzuk, faktore guztioien, edo motibo guztioien arteko, uztarketa bat egiten zuten. Baina ez zegoen interes bat, Europar bat. Garbi zegoen bakoitzak iaitzen ziola bakarrik bere interes partikularrari. 2008ko krisiak egintzuna izan zen interes partikularroien arteko agregazioaren artean arazoak sortzea. Ordu arte, etzian egon arazoak apenas krisi importanterik etzalako egon, baina lehenengo krisi importantea egon zanean, ikusi zen interes partikularren artean kontraesanak zeudela. Eta Alemaniari interesatzen zitzaiona, ez zitzaion interesatzen Greziari. Eta Holandari interesatzen zitzaiona, ez zitzaion interesatzen Italiari. Eta abar. Orain, koronavirusaren krisiarekin, gauza bere ikusten ari gara. Eta zer dago azpitik azkenean? Azpitik dagoena da, Europar Batasuna eratuta dagoela herrialde oso desberdinen artean, ikuspegi nazionaletik, interes nazionala, sentimentu nazional desberdina daude, egoera sozioekonomiko desberdina daude, eta azkenean funtsean dagoena da suediar batek ez duela nahi konpartitu bere aberastasuna errumaniar batekin. Edo ez duela nahi konpartitu bere osotasunean. Partetxo bat eman diezaioke. Alemaniak ez du nahi konpartitu bere osotasunean bere aberastasuna Bulgariarekin. Eta abar. Claro, integraziorako bidea urratzen jarraitzen baldin bada, azkenean, uneren batean edo bestean, iritsi beharko da integrazio ekonomiko eta soziala. Eta integrazio sozioekonomiko horrek egingo duna da, herrialde pobreenen maila altxatu eta aberatxenen maila jaitsi. Pentsa dezagun Amerikako Estatu Batuetan, estaturik aberatxena gutxi asko bataz beste pobrenaren bi aldiz dala. Europar Batasunean gaude 1-4 harremanean. Garai batetan Jugoslavian 1-8 harremana egon zen. Eta 1-8 harremana iritsi zenean Jugoslavia desegin egin zen. Ez dakit 1-8 dan benetan puntu kritikoa. Baina 1-4 ez da puntu egoki bat iraunkortasuna mantentzeko. Ze erakutsi duna da 1-4 horretan Britania Handia atera egindala Europar Batasunetik. Eta krisi honi aurre egiten ez baldin bazaio interes komun eta konpartitu baten eraikuntzarekin, litekena da Italia, adibidez, etorkizunean, Europar Batasunean egotetik pasatzea ez egotera. Erabakitzea, Europar Batasunean egotearekin ez dakala abantaila askorik, edo abantaila gehiago izan ditzakela Europar Batasunetik kanpo egonda.
Nik ez dut uste, une horretara iritsiko danik, ze une horretara iritsi aurretik, ba, segurenik Europar Batasunak eskainiko ditu, ba, diru laguntzak edo eurobonoak odenalakoak. Baina beti iritsiko dira hauek berandu. Berandu, ba, Europar Batasunaren irudia ja narriatua dagoenean. Honen adibide da, ba, adibidez Europar Batasunean 2012an, zor publikoaren gainean zegoen presioarekin, gogoratuko dugu arrisku sari oso altua zeukaten Greziak, Italiak, Espainiak, Frantziak ere, eta ba, Europar Batasunak, eta Europako Banku Zentralak ez zuten nahi erosi zor publiko nazionala, ez zuten nahi lagundu. Eta laguntzen hasi zian noiz, herrialde hauetan erstura ekonomikoko neurriak hartu zituztenean. Eta laguntzen hasi ziren unetik aurrera, orduan, Europar Batasuna, euroa barkatu errekuperatu egin zan, eta arrisku sarien prezioa jaitsi egin zan. Hau da, zorpetzaren prezioa jaitsi egin zan. Aldez aurretik egin izan balitz, ba, sufrimendu asko aurreztuko lukete, ba, Grezian, Espainian, Italian eta abar. Eta gainera, ba, egoera ekonomiko beagoan egongo litzateke herrialde hauek eta oro har Europar Batasuna. Nire zakartatzen da, epatu bezala xe interes kontra esankorra daude ekonomian. Ze euroa sartu danetik indarrean, Alemaniako think tank Europar zale batek eginiko ikerketa baten arabera, bi herrialdek bakarrik atera dute probetxua eurotik. Bi herrialde aberastu dira, nagusiki, pixka bat ere Grezia. Nagusiki aberastu diren herrialdeak dira Holanda eta Alemania. Eta gehien pobretu diren herrialdeak, eta ez da kasualidadea, dira Frantzia eta Italia. Hain zuzen ere eskuin muturra eta euroeszeptizismoak indar gehien duten herrialdeak dira hauek. Ba, pixkat luzatzen ari gara, eta azkenengo galdera botako izut, labur, labur. Marrazten ari dan geopolitika berri hau, multilaterala dela esan daiteke, edo bilaterala, eta gehiago interesatzen zaiona, ze aukera ireki ditzake horrek herrien burujabetzaren ikuspegitik? Bueno, zaila da, hau ere erantzutea. Dena den egia da krisi garaietan, ba, estaturik gabeko nazioentzat unerik aproposenak direla, aurrera egiteko bere askapen nazionalean, edo aurrera egiteko bere soberania eraikuntza prozesuan. Oroar, esango nuke, Europar Batasunak bizi duen edozein krisik lagundu dezakela prozesua. Lagundu dezake prozesua, ze Europar Batasun egonkor batetan, ba, estatuak indartsuak dira eta estatuen arteko ententea eta koordinazioak funtzionatzen. Claro, krisian dagoenean ja desberdina da. Estatuen artean mesfidantza daude eta elkarren arteko kritikek irikitzazkete abaguneak ba, naziorik gabeko estatuentzat. Hortara baino ez naiz iristen. Segero mundu mailan egia da mundu mailako prozesu oso nahaspilatxu bat bizitzen ari garela momentu honetan. Dagoen galderetako bada munduak momentu honetan, naiz eta segurenik transizio batetan egon, hegemonia transizio batetan egon, oroar nagusiena da kaos bat. Kaos bat nazioarteko harremanetan. Multilateralismoa ere badago, noski, baina multilateralismoa oso ahulduta dago. Horregatik dagoen, egin beharko litzateken galdera bat ikuspegi geopolitikotik da, behin krisi hau bukatuta, ze mundura gerturatuko gara. Mundu multilateralago batetara, hau da, non herrialden arteko harremanak egonkortuagoa daude, adostuagoa daude, koordinatuagoa daude, edo jarraituko dute oraingo harreman lehiakorrak eta kaotiko hauek. Edo indartuko dira, ez dute jarraituko baizik eta oraindik eta gehiago indartuko dira. Indartuko baldin badira, adibidez, sezesioa lortu nahi duten herrialdentzat, ba, aukerak irekitzen dira. Mundua egonkorragoa baldin bada eta multilateralismoa egonkortuagoa baldin badago, ba, zailagoa da independentzia lortzea. Independentzia bilatzen duten herrialdek normalean beti lortu dute independentzia krisi garaietan. Bueno, normalean beti lortu dute gerraren bitartez edo gerra baten erdian, edo gerra baten ondorioz. Oso kasu gutxi dauzkagu hori horrela izan ez dana. Baina izan baldin badira kasua gerrari gabe edo gerraren ondoriorik gabe, hori gertatzen da krisi anizkoitzen garaietan.
eta batzuk deituko diote gerra hotzari, eta gerra hotza horren amaieraren ondorio gisa esango dute, ba, 15 Errepublika Independente jaiotzilela Sovietar Batasunean, eta beste batzuk esango dute hori itzala izan gerra bat. Baina dudarik gabe, gerra izan ez baldin bazan, eta 15 Errepublika Independente jaio baldin baziran, 15 Errepublika Independente hori jaio ziren krisi anizkoitz batetik. Krisi militar, geopolitiko, ekonomiko eta sozial batetatik. Gonalde horretatik garbi dago, edozein sezesio bideratu alizateko askozaz egokiagoa dela, anabasa eta krisia, egonkortasuna eta multilateralismoa baino. Honekin bukatuzat emango dugu galderen tartea. Zerbait gehitu nahi zeruke pixka bat hitzaldia elkarrezketan borobiltzeko? Ez, bueno, nik uste aipatu behar nituenak aipatu ditu dela eta nahiko txo luzatu gara, osea, que igual hemen txutzi dezakegu. Bai, ba, orduan, eskerrik asko zeuri hasi erretortzearen. Entzule guztiei ere bai, eta, bueno, ba, maitu horretik propaganda pixkat ingo dugu, datorren astean, aste artean, izango da gure laugarren soldazaldi gaztetxeroa, eta postmodernismoaz hitz egitea egokituko zaigu. Besterik gabe, eskerrik asko guztioi, eta beste bat arte.